Esnatu zerbitzua Foru Aldundiak modu dezentralizatu baten eskaintzen duen zerbitzua da. Gure eskualdearen kasuan, Ugao Mirabaizen eskaintzen da, eta indarkeria matxista pairatzen duten emakumei zuzenduta dago, laguntza psikologikoa jaso dezaten. Zerbitzua Ugaon 2013tik eskaintzen da, beraz 11 urte bete dira ja, hemen daukagunetik. Oharratera genuen gure haserrea adierazteko, eta bi arrazoi nagusiengandik. Lehenengo eta behin komunikabideen bitartez enteratu ginelako, eta importanteagoa dana, Arrigorriagan bertan zerbitzua eskaintzeko guri kendu nahi digutelako. Ulertzen dugu Arrigorriagak zerbitzua eduki nahi izatea Arrigorriagan bertan. Hori oso ulergarria da, baina ez duguna ulertzen da guri kendu nahi izatea. Ugaun astean birritan eskaintzen da zerbitzua, eta, orduan zergatik Arrigorriagak ez du eskatzen, beste bi egunetan edo gainontzeko 3 egunetan Arrigorriagan eskaintzea. Hori ulertuko genuke era bat. Adibidez, gure eskualdearen kasuan, mankomunitatean 9 udalerri gaude, ordezkatuta, eta horietatik 5 hurbilago daude Ugautik Arrigorriagatik baino. Orduña, Orozko, Arakaldo, Arrankudiaga Soio eta Zeberio. 6. bat Ugau da. Eta gero, adibidez Etxebarriaren kasuan, zerbitzu hau jasotzen duten emakumeak Bilbora joaten dira zerbitzua jasotzea. Beraz, uste dugu deslaieltasun handia egondeara kasu honetan, beste arlo batzuetan amankomunean lan egiten dugu, eta uste dugu hori dela bidea, ez ondokoari zerbitzua kendu. Eta zentzu horretan, benetan, nik polemika honekin bukatu nahi dut lehenbailen, uste dut inori ez diola laguntzen, eta horregatik emetik nire eskua luzatu nahi diot, bai Arrigorriagako udalari, bai gainontzeko udalei, amankomunean lan egiteko beti bezala.